Bueno, ba, egun guztioi eta ongi etorri. Eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Bienvenidos a todos. Gaur zik nanogune zentruan elkartu gera, eh, Gipuzkoako ikerketa eta garapeneko dirulaguntzak aurkezteko eta oso albiste atsegina aurkezteko ba irutzen zitzaigun horrelako zentru batean, eh, ikerketan erreferentea den zentru batean egitea, ba, erabate eh, gustagarria zaigula. E, Gipuzkoako garapena eta ikerketa indartzeko bi programa aurkeztuko ditugu. Alde batetik, Gipuzkoako Zientzia, Teknologia eta Berrekuntza Programa, eta beste alde batetik, Gipuzkoa felos Programa. Bi programa hauetara, Gipuzkoako foru aldundiak ia 2 milioi euro bideratuko ditu. Konkretuki, lau milioi, zazpideen dairuro mila lauroen daumizortzi euro. Iaz baino, euneko berrogeita bosta gehiago. Hmm? Datu hauek garbi uzten dute, Gipuzkoako foru Aldundiaren apostua apuestua irmoa dela, ikerketa eta garapena bultzatu nahi dituela, eta gure helburua Gipuzkoa Europa mailan referente izatea da. Eh? Gipuzkoa erreferente bat izatea. Era berean, beste puntu bat nabarmendu nahi nuke. Gure enpresak, gure enpresen ikerketa eta garapen unitateak, eta gure eragile zintifiko eta teknologikoek gipuzkoko lurraldea sustatzeko eh, egiten duten lana. Eh? Nain nuke hori nabarmen du, beraien lana oso garrantzitsua da, eta lan horretan, bide horretan, bide lagun izango gaituztela adirazi gureare elburu hori bai da. Lehen esan bezala, eh, aurrekuntua unditzeko apostu egin dugu. Guretzako garapena eta lehiakortasuna lehiakortasunaren bide horretan, bai ikerketa eta bai garapena ezinbestekoa dira, eta batez ere, gipuzkoako lehiakortasuna bultzatzeko. Apostua, irmoa beraz. Gipuzkoako zientzia, teknologia eta berrekuntzako agente zientifiko teknologiko hauek, ikerketa eta programak bultzatzea nahi dugu. Batez ere, hiru estrategia espezializatuen, hau da, fabrikazio aurreratua, biozientziak eta energia amaian. Eta eraberean, Gipuzkoan daukagun talentua bertan errotu eta kanpoko talentua ere erakarri egin nahi dugu. Erakarri eta bertan errotzeko eh, alegina egin. Hori Gipuzkoa Fellows programaren barruan. Talik, como decíagen euskera, hoy nos hemos reunido aquí, en el centro de Cigna en Nogune, eh, para presentar los proyectos de investigación y desarrollo que queremos impulsar desde la Diputación Foral de Gipuzkoa. nos parecía conveniente hacerlo en un centro que es referente también ¿no? en investigación y qué mejor que hacerlo en, en Cigna Nogune, Presentamos dos programas para el impulso de la investigación y el desarrollo en Guipúzcoa. El programa de apoyo a la red guipuzcoana de ciencia, tecnología e innovación y el programa Fellows de Guipúzcoa, que es atracción y retención de talento. Para estos programas, la Diputación ha destinado un presupuesto de casi 5 millones de euros, 4.760.418 euros, que supone un, un incremento del 40, 45% más que el año anterior. Los datos evidencian la, puesta, la clara apuesta de la Diputación eh, por la investigación y el desarrollo y nuestro objetivo es convertir Guipúzcoa en un referente a nivel europeo. De la misma manera, quisiera poner también el valor el trabajo que desempeñan nuestras empresas, sus unidades de I+.D. y los agentes científico-tecnológicos en todo lo que es el impulsar el desarrollo de Guipúzcoa, el desarrollo del territorio y decirles, recordarles que en ese, que en ese camino la Diputación siempre puede contar con la Diputación y siempre estaremos para apoyarles porque es un objetivo prioritario para nosotros. Como he dicho antes también... Eh, hemos decidido apostar y aumentar el presupuesto destinado a la investigación y el desarrollo, eh, porque nos parecen dos de los pilares fundamentales que queremos impulsar, eh, lo que es la competitividad, impulsar el desarrollo y la competitividad de nuestro territorio de Guipúzcoa. Es una apuesta decidida y queremos que los centros guipuzcoanos que integran la Red Vasca de Ciencia y Tecnología e Innovación apuesten por investigar, sobre todo pues en los ámbitos de las RIS-3 de especialización inteligente. fabricación avanzada, biociencia, salud y energía. ¿Eh? Y queremos también hacer una clara apuesta por retener el talento que tenemos en Guipúzcoa y atraer nuevo talento. E intentar también que ese nuevo talento permanezca en nuestro territorio. Y ahora, Garicoitz Agote, nuestro director de innovación, os dará más detalles de, de los dos programas. Garicoitz. Egunon, Gustiori, Lenny, que está Eh... Gipuzkoako zientzia, teknologia eta berrikuntza sarea bultzatzeko programari dagokionean adierazi nahi dugu lau akzio mota finantzatuko ditugula, lehenik eta lehenik eta behin enpresa enpresako ikerketa eta garapeneko unitate berrien sorrera finantzatuko dugu. Bigarrenik, enpresako ikerketa eta garapen unitate hauek eta gainontzeko ikerketa zentruekin elkarlanean aman komunean egingo dituzten ikerketa proiektuak. Hirugarrenik programa honek Gipuzkoako zientzia, teknologia eta berrikuntzako sareko ikerketa zentruei zuzendutako ikerketa eta garapen proiektuak finantzatuko ditu eta laugarrenik ekipamendu zientifiko teknologiko aurreratuaren inbertsioa ere finantzatuko du. Guztira, diputatuak esan duen modura, lau milioi, lareun eta irure honda bat mila euro bultzatuko ditugu programa hau e, martxan jartzeko, abian jartzeko. Proiektu bakoitzak gehienez eun mila euroko finantziazioa jasoko luke, eta aurtengo deialdiaren e, berrikuntza nabarienak hau esek lirateke. Batetik aurrekontua euneko berrogeita bostean igo dela, bigarrenik enpresatako ikerketa eta garapeneko unitateen parte hartzea malgutu egin dugula, errestuz, beren parte hartzea ikerketa eta garapen proiektuetan, eta hirugarrenik ikerketa proiektuak estrategia adimentsuko, risiruko, fabrikazio aurrera tu, energia eta biozientziatara e, zuzentziaz gainera, aukera eskeniko dugu beste esparru batzuetan ere ikerketa proiektuak aurrera eraman alizateko. Hori, Gipuzkoako zientzia, teknologia eta berrikuntza sarera zuzendutako programa nausia. Bigarrenik, Felos Gipuzkoa programari daokionean, programa honen bitartez, goi mailako talentu zientifikoa erakarri eta mantentzea du helburu programa honek, horretarako bi jarduera mota finantzatuko ditugu, batetik goi mailako ikerlarien erakarrera, beti ere ikerlari hauek Euskadin azkeneko hiru urtetan sei hilabetez baino gehiago lanik egiten egin espaldi madute, eta bigarrenik talentu zientifikoaren mantenu eta errotzea. Dagoeneko gipuzkoan lanean ari diren goimailako zientzilarien mantenu eta errotzea, hain zuzen ere. Ikerlari hauek mantentzeko, iru urtetako programa bat jarriko dugu martxan, lenik eta behin lehendabiziko urtean, beren lankostuaren euneko euna e, finantzatuko genduke, gehien ez berroita mar mila euroko e, aurrekontuarekin, kaso bakoitzean esan nahi dut, bigarren urtean finantzazio euneko larogeikoa izango litzake, eta irugarren urtean euneko irurogeita marrekoa. Programa honek guztira lareunda emezortzi mila euro izango ditu, eta aurreko urtean izandako aurrekontuaren bikoitza baino gehiago zuzenduko dugu talentua mantenu eta erakartzera. Buenos días, decía que el programa Red de Ciencia, Tecnología e Innovación que se dirige al conjunto de centros guipuzcoanos de la Red Vasca de Ciencia, Tecnología e Innovación tendrá cuatro acciones principales, financiará cuatro tipos de acciones. En primer lugar, la creación de nuevas unidades de investigación y desarrollo empresarial. En segundo lugar, los proyectos en colaboración entre estas unidades empresariales de I+D. Y el resto de agentes de la red. En tercer lugar, proyectos de investigación y desarrollo desarrollados por los centros de la Red Vasca Ciencia, Tecnología e Innovación, preferentemente en los ámbitos de fabricación avanzada, energía y biociencia salud. Y, en cuarto lugar, se financiarán proyectos de inversión en equipamiento científico-tecnológico avanzado. El presupuesto de esta convocatoria es de 4.431.800 euros, lo que supone, tal y como ha dicho la diputada, un incremento de más del 45% con respecto a la convocatoria anterior. Y las principales novedades, por tanto, serían, en primer lugar, ese incremento presupuestario, en segundo lugar, la flexibilización de las condiciones de participación de las unidades empresariales de I.D. y, en tercer lugar, la ampliación de los ámbitos de investigación, que aunque preferentemente se focalizan hacia eh, las áreas del RIS III, también se posibilitará eh, la participación de proyectos en otros ámbitos de investigación. Las solicitudes de los interesados podrán realizarse hasta el 25 de mayo del 2016. Y con respecto al programa felus Guipúzcoa, que es un programa nuevo, abierto al conjunto de los centros guipuzcoanos de la Red de Ciencia, Tecnología e Innovación. Financiaremos, por un lado, la atracción de nuevo personal investigador, del talento científico, que no haya trabajado en Euskadi más de seis meses durante los últimos tres años. Y, en segundo lugar, financiaremos la retención del talento científico que ya está trabajando en nuestro territorio. Se subvencionarán los gastos de contratación de este personal investigador. Durante el primer año se financiarían el 100% del coste de este personal con un máximo de 50.000 euros. En el segundo año se financiaría hasta el 80% del coste de este personal con un máximo de 40.000 euros. Y el tercer año la financiación sería de hasta el 70% de su coste con un máximo de 35.000 euros. El programa tiene un presupuesto total de 418.000 euros, dobla la cantidad que se destinaba en años anteriores a este tipo de, de actividades y las solicitudes se podrán presentar hasta el 27 de mayo del 2016. Y esto es todo por nuestra parte. No sé si tenéis preguntas o comentarios que hacer. Ba, listo, ez baldin badago galderarik, bukatzuta emango dugu. Mila esker, guztiai. Eskerrik asko.